arratsaldeon. Kaixo, Maite, arratsaldeon ongi etorri. Bi esker. Zatuz lasai. Eskerrik asko zuri ere etortzeagatik. Bueno, eta tamalez, bistan dira, ezta? Maite, zure ondorioak, ezta? COVID-aren ondorioak. Hala da. Bueno, Maite, zer modu zaude gaur? Erdipurde, egunero bezala. Gaur galdetu dizut, izaten dituzu egun hobeak, egun okerragoak? Izaten ditut egun erdipurdi txarrak eta oso txarrak. Egun honak ez ditugu esaten, ez da? Ez. Eta zu noiz kutsatu zinen, nola hasi zen hau guztia, Maite? Ni 2021ko martxoako 25 hasi nintzen lehenengo sintomakin eta egin ninduten PCR-a, baino negatiba mantzean. Hala gero kutsatu zen, eta apirila lehenengo egunetan berriro PCR-a begregin ziaten, eta orduan baia positiboa mandun. Ia bete eman duen etxean, erten gabe, fase aguda delakoa ni ez nintzen larri egon, estula hundia neuken, birikak hartuta, ahotsa galdu nun, faringitisa, rotura de fibras ere egin nun estulangatik, baina ez nintzen momentu baten larri egon. Eta gero ondoren medikuak esan ninduen, bueno, benga, basi zintezke ertetzen, baina ni konturatzen nintzen, indarri gabe neola, oso nekatuta, buruko minak igual jarraitzen zuten, zate euki ditut egun buruko mina, kronikoa ditut, baina euki nitun garai hartan oso txarrak. Eta horrelazteak aurrera dihoste eta... Ez zinen zure onera etortzen, ezta? Ez. Gainera, okerrera. Zer sentitzen zenuen, zer sentitzen duzu gaur egun ere? Batipat nekea, oso nekatuta, gero mina, gorputz guztian minduta dauket, zangoak, bularra, estarriko mina, buruko mina gainera egunerokoa da, eta bular torazikoa, min torazikoa ere, oso mina hundia die. Tratamentu oso fuerte dauzket, baina ez diraten mina kentzen. Batzutan igual amorratu naiz, eta esan bautziko dut hartzeari, eta beza gertatzen den, eta orduan konturatzen naiz, bai moteldu egiten didatela mina, ez? Zati beste batzutan, eta honek ez dit ez egiten utzingo dut hartzeari, eta ez, konturatzen naiz, baietz, baina hori dauke farmako oso fuerteak, opiazioak hartzen ari naiz, eta olako delakok, eta azkenean gogorra da. Maite, irakurri dugu, COVID-ak 200 gora sintoma badituela edo detektatuta daudela, eta zuk hoietatik zenbat sentitu dituzu? 78, zerrendatu egin ditun danak, eta junintzan ikusten, eta 78. Zuk hoiek denak sentitu dituzu? Bai. Eta batzuk esan ditzakezu? Larrinak ni dauzkadana da arnasketa falta, polimialgiak, buruko minak, bista borrosoa dauket, ahotsa ugalagoa, estarriko mina, febrikulaia gauero, ezin egina, naiz eta somniferoak hartu, dardara, gorputz osoan, ni mendizalean nintzen, ezin naiz ibili, eta gero dara beste batzu, ez dituzula garrantzia handiago ematen, baina azala oso lehorra, ilea ikaragarri erotzen zait, baina ikaragarri da, horrela hartu ilea eta metxoiak, pasada da, hortza, buskatuta dauket, hortzak oso bigunak antzematen ditu dalako. Oinezke momentu honetan ez naiz gogoratzen, baina beste dira esaten dizute. Nahikoa esan dituzu. Eta, Maite, pentsatzen dugu horrek psikologikoki ere eragiten dizula? Bai, urrutein da. Medikuek, psikologoek zer diote? Ni hasiera baten beste psikologa batekin nengon, eta berarekin ikasten nahi nintzen kudeatzen eta onartzen, ez? Bakoitzan datorki dana. Berak ezin nindun jarraitu tratamenduarekin, eta geratu nintzen nola gero. Eta beste psikologa batzuk esaten diate, irakutsiko nautela, nola kanporatu nik barnean somatzen detan, eta nik badakit kanporatzen, ni berdetena da nola kudeatu. Eta horrek eragin ninduen, ansiedadea aukitzea, depresioa, esatez, nik hitz egiten dut eta ateratzen dut, baina horrek ez nahu ez konpontzen. Eta orduan jak psikoiatrakin hasi nintzen apirilean. Eta tratamentu psikiatrikoa dauket. Eta zer moduz? Hombre, ansiedadea eta hori hobeto. Baina purretu egin da sentitzarena ez, eta pentsatzearena
nire bizitza hemen bukatu da, ez da. Oso gogorra da jaikitzea eta esatea. Jaikitzen naiz, sartu naizen bezain nekatuta, sartu naizen bezain minduta, gauzak ahaztu egiten ditut, izaten ditudan ametsakin batzutan arratsaldean igual gogoratzen naiz, eta ez dakit ametsa hori egia den, gertatu den, edo ez den, gauzak nahaztu egiten ditut, galdu egiten naiz niri herri bertan, orduan emozionalki dira gauza asko, ez esatet, etxetik ertetzen naiz, eta ez dakit tokitara juten. Bekotasun handia dauket, eserita dutxatu behar naiz, eta beti familiko baten bat nerekin egon behar dut, hori oso gogorra da. Eta izan dezu, psikiatrikoki hartzen ditudan pastiak eta, lasaitu egiten haute, baratu egiten haute, baina ez da konponbidea. Hori azken finean da, egun euritxo batean katiuskakin ertetzen bezala, ez? Baina eurie hor jarraitzen du, igual. Maite, horrelako egoeretan, nork laguntzen dizu zuri? Zer da zure euskarria? Senarra. Senarra eta txakurra. Txakurra dauket eta ni bete izaten dek ez mi soporte vital basiko. Antzematen nau, nola nagoen, zeilu nere aldamenen eseritzen da, mi askatzen hasten da, eta demora guztin hori nere aldamenen ez da moitzen, ninen jotokia beha dator, komunera eta dana dator nirekin, toki guztitara, baina berak behartzen hau askotan beharten behar izana, bestale igual ez nintzatek ertengo, ez, zona de konfort delakoa, nire kasuen jada urrezko kaiola, konturatzen naiz baietz. Zati, babesan zertintzen naiz hor. Aizu Maite, zuri pasaden ekainaren 29an gizarte segurantzak alta eman zuzu. Zein da uneotan zure egoera laborala? Ni bajan jarraitzen dut, baino trastorno ansioso depresiboan gatik. Eta horrein begiratu inberdet, zati, klaro, bai jartzen dola derivado de COVID persistente. Baina, klaro, egia esan da niretzako orain momentu honetan lanan kontua zit batera arduratzen. Lana derrigorrezkoa da bizitzeko eta dana, baina ez nago arduratzen. Zate, datorrena etorriko da. Arduratzen hauena da, konturatzen naizela ez nago osasuna berreskuratzen. Eta nire pentsamendua da ez detela berreskuratuko. Ikusten dut atzerakan ijola. Orduan lanaren kontua izate da, hor dago, eta zerbait egin beharko dut, sindikatora jun beharko naiz, abokatukin ezi beharko naiz, baina, kriston perez amatei izaten, nahi detena da nire bizitza berreskuratu. Hori nahi dut. Sendatzea. Askotan edo zintokira zoazela, eta esatizu, ¿qué quieres? Osasuna. Besterik ez da nahi. Hori badakigu. Hasieran esan dugu, ez da, 10 pauso ez dituzula egiten eserik gabe. Argi dago zure bizitza egun batetik bestera asko aldatu dela. Bai. Batipa gainera maiatzatik ona izan da, baina astetik astera okerro. Ja gainera zerbitzu sozialetan eskatuta dauke zila gurpildun motorduna, etorri behar die diputazioko baliabideak behar ditudan etxean, eta nire menpekotasunaren neurketa egitea, gero ondoren ezinkotasunarena, zati ikusten dute, hori ez dela bakarrik zinaizela erten, baizik eta nire etxean ere laguntzak behar ditu dela.